hilabete eskas da Willis Drummond talde baionarrak izen bereko diska atera duela. Antologi izeneko lehen lanaren ostean, oraingo hau ere euren kabuz kaleratu dute. Musikak Tolosako Bonberenean grabatuz eta hotsak euren etxean bertan. Gasteizeko Jimmy Jazz aretoan, soinu proba eta kontzertuaren artean elkartu ginen Jurgi eta Rafa gitarra joleekin. Diska berriaz, taldeaz eta Bidasoako mugaz mintzatu ginen. Ez dugu desberdintasunik egiten normalean zuzenekoari pentsatu, zutiskoari pentsatu, zahatzen gira abestiak egiten, elgarekin jotzeko berazia zuzenan emateko. Eta gero diskotan zahatzen gira zuzenezko indaga hori atxikitzea, ez dugu beti lortzen, baina bueno, zahatzen gira hori egitea. Eta gero aldiz abestiak amaituta, gera ez ditugula anitz mugitzen. Exotismo pizka da, ez? Ba, bestaldeko talde bat, ez? Nire jena nahiz eta ez nahi muga hori sartuta dute buruan gehienek, bai hangoak, bai hemengoek. Erekin behar da guk bizitzen garela taldeko hiruak elkarrekin etxe batean, eta etxean bertan daukagu entsaio lokala, eta beraz egiten du gauza anitz etxean bertan eta gure lokalean. Ego ziburu Irundik 15 minututara dago, eta Irungo jendeak ez da juten ara, naiz eta igual talde gustuko duten talde bat anjo, ez dira joaten hain erraz, eta alrebez ere. Hor, hasi gira abesti guztiak egiten lauak elgarrekin, eta moldatu ditugu elgarrekin, eta beraz aski laster, ez dakit, homogeno amaitu da gauza, eta ez dugu sekatu urgunako jatea. Justuki bizitzen girela elgarrekin biziaren ikusmolde bat, berri ikusmolde bat badaukagurako, eta ez dut ikus molde honetan musika dela parte nagusi bat, eta beraz, ne ustez, laguntzen du taldeko kideak izateaz, eta badu hori lotzen gaituena. Nik uste dut orokorrean bizitzen estatutuak ez dituela bat ere maite, eta musikari estatutua ere ez, eta hor, justuki bideotxekin hori zen idei honaz, eta sartzea, gugek egitea gauzak, izatea ala ere plataforma hori eta estruktura hori gauzak egiteko, baina erori gabe ja betiko profesionalismo horren akatzetan. Jendea ari da edo daude lehiko zuzenako, bakoitzak bere bizitza egiten bere aldetik, eta azkenean jende asko bada, bakoitzak bata bestaren ondoan beti. Helburua ez da horako leho bat lortzea bizitzan, eustez, da unkitza albezain giro eta estatu albezain posible unkitzea.